Ikoitzarrese da, EH Bilduren hezkuntza idazkaria eta garaian parlamentutik ere hezkuntza itunean, bete-betean aritu zena. Kaixo egunon? Egunon, bai. Hezkuntza akordiora itzultzeko bidea da lehen adostasun hau? Izan daiteke. Ikusten ari gara azkenengo hilabeteetan hezkuntza saila eta hezkuntza saila buru duen Begoña Pedrosa sailburua aldendu dela nolabait hezkuntza akordio horrek markatzen zituen edukietatik eta baita aldendu dela hezkuntza akordio horrek markatzen zuen beharrezko elkarlanetik. Eta iruditzen zaigu, edo irakurketa hori egiten dugu behintzat, iragan ostegunean legebiltzarrean adostu genuen erdibideko proposamen hori, aipatu duzuen bezala, ikastetxeen planifikazioaren ingurukoa, izan daitekela, hurbilpen bat, berriz ere hezkuntza akordioak markatu zituen edukietara hurbiltzeko, baina baita egiteko modu horietara hurbiltzeko ere, alegia elkarlanaren eta kontsentsuen bide hortara. Egia da, legebiltzarrean adostu genuen hori, idatzi soil bat dela, eta hitzetatik haratago ikusi beharko dugu norarteko konpromisoa hartzen duen berriz ere hezkuntza sailak eta Pedrosa sailburuak hitz horiek elkarlan bihurtzeko eta errealitate bihurtzeko gu esan nuen ere atriletik osoko bilkura hartan, mesfidati gara, momentura arte ikusi dugulako jarrera bestelako bat izan dela. Horregatik gure konfiantzak momentu honetan minimoetan daude, baina pentsatu nahi dut, konfiantza horiek berreskuratzeko lehenengo ahalegina izan zela. Aurrekariekin jarraituz, auzitegiak duela aste batzuk baliogabetutako dekretua, ez zetorrela hezkuntza akordioaren oinarriekin bat salatu zenuen garaian, okerraz banago, zergatik? Bai, hainbat faktore ikusi genituen guk bere garaian. Duela urte batzuk kaleratu zen dekretua izan zen, eta guk bi motibo nagusirengatik egin genuen publiko gure iritzia batetik, hezkuntza akordioaren edukiei berari ertxiki lotua ez zegoen dekretu bat izan zelako, eta bestetik formei dagokionan ere lar prisekin egin zelako. Eta laburrean azalduta saiatuko naiz azaltzen gure ez babes hori nondik etorri zen, ezta? Gure ustez lehenengo gertatu behar zen gauza izan barzelako hezkuntza legea bera onartu behar zela legebiltzarrean, eta behin hezkuntza lege hori onartuta, eta behin Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoa ondo definitua, alegia ikastetxe batek finantziazio publikoa jasotzeko zer nolako eskubide eta bete behar dituen ondo definituta, orduan egin beharko litzateke ikastetxen plangintzaren eta eskola maparen berrantolaketa osoa. Eta marko juridiko hori, hezkuntza lege hori izan gabe, alegia Euskal Hezkuntza Zerbitzu hori ondo definitua izan gabe, aurretik eta presaz gure ustez dekretu hori kaleratu zuen hezkuntza sailak. Orduan nolabait, gabezi normatuak zegoen, eta hori da gaur egun epaitegiek nolabait bertan bera utzi dutena, presaz nolabait egin zelako legebiltzarrari beharrezko galdetegiak egin gabe, Euskadiko Eskola Kontseiluarekin behar bestela kontrastatu gabe, eta memoria justifikatiboa ere behar beste justifikatu gabe. Orduan, iruditzen zaigu gauzak presaz eta nolabait modu kaskarrean egiten direnean, gero justiziak ere horrelako emaitzetan edo uzten dituela horrelako resoluzioak. Ikusi genuen nola hezkuntza legea azkenean, EAJ eta PSren boto soilekin onartu zen, naiz eta hezkuntza itunean babes dezente zabalagoa izan, EH Bildurena eta Elkarrekin Podemosen babesekin. Eta antzeko, aipatzen dugun dekretu honekin zer aldatu da orain, EAJak eta PSek lehen dekretu hau modu batekoa egin zuten arren, orain hezkuntza akordioaren oinarrien gainean egiteko aukera sordadin. Nik uste dut, ez dakit zerbait aldatu den benetan, edo itxurakeria bera den, baina nik uste dut Pedrosa sailburua konturatu dela, edo hori pentsatu nahi dut konturatu dela, nolabait harrokeriez eta soberbiaz ezin dela gure hezkuntza sistema eraldatu, eta gure hezkuntza sistemak dituen gabeziei eta erronkei ezin zaiela erantzun. Guk askotan aipatu dugu 3 faktore dira gure hezkuntza sistema goitik bera eraldatuko dutenak, batetik jaiotze tasaren berakadak zuzenean
eragiten ari delako gure hezkuntza sisteman, bestetik migrazio fluxu berriek eta migrazio fluxuen etorrerak ere eragin zuzena dutelako gure hezkuntza sisteman, eta ezin dugu ahaztu ere horrek guztiak digitalizazioarekin duen lotura ere eraldatuko dutela gure sistema. Eta hau, ikusita, bi modu daude hezkuntza politikei eragiteko nolabait. Egin daiteke modu kolaboratiboan ikastetxeekin, udalekin, hezkuntza komunitatearekin eta nolabait hezkuntza akordioak markatu zuen norabide horretan, egin daiteke aurrera, egin daiteke legegintzaldi hau hasi denetik hezkuntza sailak egin duen bezala, alegia lakuan bulego itxietan gauzak erabakiz, erabaki horiek goitik bera inposatuz eta nolabait proiektu horiek inorekin kontrastatu barik. Eta nik uste dut konturatu direla gure hezkuntza sistema gero eta tentsionatua dagola, gure hezkuntza sistemak duela 4 urte zituen gabezi horiek estruktural bilakatzen ari direla gaur egun, eta horri aurre egiteko modu bakarra, modu kolaboratiboan eta elkarlanaren bitartez egin behar dela. Eta aurreko osteguneko elkarlan horrek eta lortu genuen adostasun horrek balio badu berriz ere hezkuntza sailaren jarrera arro hori nolabait, biraje bat izan 180 gradutako biraje bat izan dezan, eta berriz ere kokatzeko hezkuntza akordioaren norabidean eta elkarlanaren norabidean, ongi etorria izango da. Alegia, EH Bildu prest legokela bideo hori berriz ere jorratzeko, kasu honetan, Lakuako gobernu bazkiekin, EAJ eta PSE-rekin. Inongo gabe, Euskal Herria Bilduk herri ardura du, eta iruditzen zaigu herri ardura hortatik hezkuntza dela, herri egiten gaituen zutabe nagusienetako bat, eta beti esan dugu Euskal Herria Bilduk bakarrik ezin du, gainontzeko alderdiek eta sailburuek bakarrik ezin duten bezala, eta hezkuntza herri egiten gaituen oinarri nagusienetako bat den momentuan, zalantzarik ez dugu askotarikoen implikazioa behar dela. Behar dira ikastetxeak, dira zuzendaritza taldeak, behar dira familiak, baina behar dira hezkuntza akordioa sinatu genuen alderdi politikoon elkarlana ere. Izan ere, herri honetako adibide bat jartzeagatik, herri honetako udalen erdia Euskal Herria Bilduk gobernatzen du, eta hezkuntzak behar duen eraldaketa hori herrietatik ere eman behar da, beraz, gure konpromisoa irmoa da, ahalik eta kontsentsu handienak bilatu, eta hezkuntza akordioaren norabidean noski hezkuntza sailarekin ere bidea burratzeko. Jarraituko ditugu, zuen urrengo urratsak, Ikoitz Arrese, EH Bilduren hezkuntza idazkari eta parlamentaria, mila esker gaur goizean Naiz Irratiaren deiari erantzuteagatik. Eskerrik asko zuei.